Beno, egunon, nire izena Oian Mendo da, Garezko alkatea naiz, eta nik Elektra Regadio minizentral hidraulikoaren berreskunapenaren proiektua aurkeztuko dizuet. Hasi baino lehen, eskerrak eman emun kooperatibari gonbidapena luzatxagatik gaur hemen egoteko. Hasi baino lehen, barkamen askatuz, ez nago ituta aurkezpen hauek euskeraz egitera eta batzuetan behar bada pixkat trabatuko naiz. Bueno, testu inguru pixka bat emateagatik esan behar da 1918an, Garez, nire herrian, Puente Larreiran, zentral mini hidrauliko bat eraiki zen, eta 1923an Ebroko Konfederazio Hidrografikoak 600 litro segunduko ur kontzesio bat eman ziola. Zentral horretatik ekoizten zen energia, erabiltzen zen herria behar zituen argindarra edo enpresak hornitzeko. Eta jabegoa herriko ureztatzaileen eta udaletxeen artean banatzen zen. Proiektu polit hau, 1980ko hamarkadan, errentagarritasun ekonomikoa noski ezaren lelopean abandonatu zen. Eta handik aurrera, bi proiektu egon dira minizentral hau berreskuratzeko. Baina biak energiaren salmentara bideratuak. Orduan, zergatik planteatzen dugu proiektu hau orain. Ze behar sozial eta erantzuten dien eta ze helburu ditu. Orain dela urte batzuk, tokiko garapenerako, gure herriko tokiko garapenerako talde bat sortu genuen, eta bertan ikertu genituen gure herrian ze errekurtsoak genituen. Eta ondorioztatu genuen, energia munduan, minizentral hidrauliko bat genuela, eta hori oso garrantzitsua zela. Orduan, hasi ginen lanean, eta planteatu genuen proiektu bat, non minizentral hau berreskuratzen genuen, eta bertan ekoizten zen energia, erabiltzen genuen berriro ere argindar publikoa hornitzeko. Hau da, erroetara bueltatzen ginen. Ze helburuekin? Lehenengo eta behin, energia berriztagarria ekoiztu. Gaur egun, energia eredu guztiak ingurumena izan behar dute ardatz. Eta hau ez da aukera bat, hau behar bat da. Bigarrenik, gertutasunarekin energia ekoiztu eta kontsumitu. Garraiatu gabeko autokontsumo bat sortu. Eta niretzat hemen dago gakoa. Energia eremu estrategiko bat da. Lehenengo mailako behar sozial bat den heinean. Eta horregatik, energia publikoa behar dugu. Edo gutxienez energia publizifikatu behar dugu. Modu batean, gure errekurtsoen gaineko kontrola nahi dugu. Hau da, subironatasuna berreskuratzea. Gure herriak subironatasun energetikoa izatea. Autokontsumoa ere, beste errentagarritasun ekonomikoa izatea ahalbidetzen digu. Hau ez da gure helburu garrantzitsuena, baina bai, nolabaiteko errentagarritasun ekonomiko bat izan behar dugula. Baina ez dugu diru asko irabaziko. Guk egingo duguna da, ez dugu energia salduko, hori prezio oso baxu bat duelako, baizik eta kontsumitzen dugun energia guk kontsumituko dugu, eta hori izango da gure aurrezki horiek izango dira gure etekina. Hirugarrenik, nik esan dizuet udaletxe batetik natorrela, eta udaletxerako oso erreza izango litzateke enpresa bat kontratatzea eta eraikin hau berreskuratzeko lanak beraiek egitea. Baina guk ez dugu hau planteatzen. Guk planteatzen duguna da, auzolanen eta bertako langabetuen bidez eraikin eta lan hauek aurrera eramatea. Zergatik planteatzen dugu hau? Gure ustetan, jendearen eta energiaren arteko erlazioa oso arraroa da. Guk ohituta gaude, botoi bat sakatzera, faktura bat ordaintzera, eta hori da gure erlazioa energiarekin. Guk uste dugu erlazio hori estutu behar dugula modu batean. Guk izan behar dugu kontzientzia energia gure jabego kolektiboan dagoela. Eta horretarago planteatzen dugu jendea lan egitea zentral horretan, auzolanetan edo langabetuak eraikinean, eta horrela kontzientzia hori jabego horren gainean, energiaren gaineko jabegoan sortu. Hemen ekarri dizuet argazki bat, ze guretzat, gure jendea da gure botere handiena. Argazki hau da, Garezen ohitura handia daukagu auzolanak egitera, eta hau izan zen herrian egin genuen azken auzolana. Eskola publiko osoa margotu genuen Apimarekin eta Garezeko Bolondresen artean.
Beste helburu bat da, hezkuntza. Gure neskamutilei erakutsi behar diegu eremu eta eredu energetiko berriak. Eta azkenik jarri dut hemen modelo berri bat sortu. Zer esan nahi dut honekin? Guk helburu bat daukagu, mini zentral hidroelektrikoa berreskuratzea, baina guretzat garrantzitsuena da nola ailegatuko garen helburu horretara, bidea. Eta bide hori etikoa izan behar da. Eta bide horretaz modelo edo eredu bat sortu nahi dugu zertarako, beste herri batzuetara eramateko. Eta esango dizuete, jan, hau oso polita da, baina jaitsi mesedez lurrera, non zaudete. Esango dizuet, non gauden. Lehenik eta behin, azpiegitura badaukagu, eta hau abantaila oso handia da. Badaukagu kanala, badaukagu eraikina, eta badaukagu ur kontzesioa. Beste aldetik, proiektu hau Nafarroko plan energetikoara aurkeztu genuen, eta borrokatu ondoren lortu genuen bertan txertatzea. Eta hau nolabaiteko finantziazioa bermatzen digu. Hirugarrenik, udaletxean baita legentaldi berezi batean gaude. 11 zinegotzitik 10 gaude gobernuan, aurrekontuak denon artean adosten ditugu, baita gure proiektu estrategikoak ere. Eta proiektu estrategiko horietan lortu genuen minizentralaren berreskuraketa sartzea. Eta horrela ez da talde politiko baten proiektua, baizik udaletxe mailako proiektua. Instituzio eta agente sozialen laguntza ere jaso dugu, Nafarroko Unibertsitate Publikoa, CENER edo COP 57 kooperatiba finantzieroaren laguntza, baino beraien artean badago oso aliatu garrantzitsu bat, Energia Gara. Energia Gara, Som Energia kooperatiba energetikoaren taldea Nafarroan da, beraiek dira gure proiektuaren 150%, eta beraiek animatu ziguten adibidez Germinador Sozial lehiaketara aurkeztera. Germinador Sozial estatu mailan proiektu energetiko berrien arteko lehiaketa bat izan zen, eta bertan Gareseko proiektua 2 sari lortu zituen. Eta 2 sari horiek ahalbidetu zigun, ze oso herri txikia gara, 3.000 biztanlekoak eta ez ditugu errekurso gehiagirik, baina sari hauek ahalbidetu ziguten talde multidisciplinat bat kontratatzera, non arkitektoak, ingenieroak, energia solarrean adituak diren pertsonak dauden, eta horiek izan dira proiektua erredaktatu dutenak. Oraindik ez dugu guri eskuetan, bihar osteguna arratsaldean emango digute, baina aurreratu digute daturen bat, eta bakarrik bat emango dizuet. Beraien ustetan, proiektu honekin udaletxeak behar duen energiaren 150% lortuko dugu. Eta ez da gutxi, gure ustez. Baina dena ez da arrosa kolorekoa gure proiektuan, baita erronka garrantzitsuak ditugu aurretik. Lehenik eta behin, energi lege antidemokratikoa gainditzea, eta antidemokratikoa dela esaten dut, ze uste dut jendearen gehiengoaren kontra doala. Bigarrenik, ura ondo banatu behar dut, lehen komentatu dut ureztatzaileen eta udaletxearen artean dagoela banatuta jabegoa, eta hori da nekazariek ur hori ere erabiltzen dutelako. Orduan, ondo banatu behar dugu, udan adibidez zenbat ur erabiliko duen zentralak eta zenbat ur erabiliko duten nekazariek. Baina, mini zentrala berreskuratzea nolabait ur erabilera tradizional hau bermatuko du. Zergatik, ez badiogu txertatzen erabilera industrial bat ur kontzesioari, segurazki kenduko diete ur kontzesioa eta behartuko diete Nafarroko kanal ospetsu horri erabiltzera. Hirugarrenik, autokontsumo sistema eraginkor bat sortu behar du. Herriko argindarra bermatuta izan behar dugu, edo bestela niri botako didate zubitik bera. Orduan, autokonsumo maila eta gure erlazioa sistema energetikoarekin argitu behar dugu, eta beste ekoizpen sistemak txertatzea, ikusi behar dugu adibidez, gure frontoiako plaka solarrak jartzea adibidez, eta beste ekoizpen sistema mixto bat sortzea, baina beti berriztagarria. Inbertsioak, finantziazioa, mantenimendua eta etekinak baita juridikoki argitu behar ditugu, baina oso garrantzitsuena dena da kudeaketa demokratikoari jarraipena ematea. Eta zer esan nahi dut honekin? Sortu behar dugu kudeaketa talde bat, demokratikoa, eta demokratikoa izateko ze lortu behar dugu udaletxeak gehiengoa
ez izatea. Begiratu ze esaten duen, alkate batek esaten duena udaletxeak ez duela izan behar gehiengoa, baina badakigu zer den udaletxe bat. Hemendik 4 urtetara, edo hemendik 8 urtetara aldatzen da zuzendari politikoak, beste ideia batekin, eta proiektuaren espiritua bertan bera geratzen da. Guretzat bermatzen duena, hori bermatzen duena da jendea. Eta horregatik nahi dugu kudeaketa talde horretan konposaketa, jendea, agente sozialak egotea, udaletxea baita, baino ez gehiengo batekin. Eta ja, bukatzeko, kintsugi buruzko diapositiba ekartzen dizuet, ez dakizuen zer den kintsugi teknika japoniar bat da, non apurtutako zeramikak urrearekin berriztatzen dire. Esperientziari balio handia ematen diote. Eta zergatik alderatzen dut hau gure proiektuarekin? Guk apurtutako proiektu bat berreskuratu nahi dugulako, eta honi berrikuntza sozialaren urrea txertatuz, erroetara bueltatuz, subironotasuna berreskuratu nahi dugulako. Mila esker.